Oier Araulaza naiz, kezka dantza taldekoa. Bai, ondo, pozik ilusioarekin. Bai, badia ja urte mordoska bat, Juan Antonio Urbeltz argia dantzari taldeko zuzendariarekin laneran hasi ginela gai honen inguruan argia dantzari taldearen baita planteatu zutelako Txorta Maite eta Joseba Tapiaren disko horrek hainbat osagai oso interesgarri zituela dantzan jartzeko. Batetik jorratzen zuen gaia, oso lotutakoa gure historiarekin eta gure memoriarekin, gero bestetik piezak oso dantzagarriak zirela. Eta orduan argia hasi zen lanketa horretan, guk argiarekin kolaboratzen dugu, dantza egiten dugu. Eta horrela, hasi ginen proiektu horretan, orduan arrazoi bat bestegatik zen aurkeztuen aurrera egin proiektuak. Eta orduan, pixka bat askotan gertatzen dara bezala, ez karpeta batean geratu zen proiektua, baina gu beti buruan genuen, gainera gogoratzen genuen oso pisa ederrak zirela, diskoa zoragarria da, eta beti genuen gogoan hori noizbait berreskuratu behar. Orain, etorri denean Gerra Zibilaren edo 36ko gerra horrela, 80. urte hurrena, pentsatu genuen momentua izan ziteko. Horretan nik uste dut Joseba Tapiak beste behin lezio ikaragarria eskaini zigula, baixutasunez egin zuelako kantu horiek historiaren begirada bat edo sentimentu batzuk biltzen dituzten kantu horiek berriz ere berpiztu zituelako eta memoria egin daitekelako hainbat eratan historia liburuak eginez egin daiteke, baina kasu honetan Josebak erakutsi zigun baita diskak eginez ere eta kantuak eginez ere memoria egin daitekela, eta beraz guk kantuan ez, baina behintzat Josebak kantuan egindako lan hori dantzan jarrita probatuko dugu ea gai garen transmisio hori ere egiteko. Nik gonbidatu nahiko nituzke Ibartar guztiak benetan Ibarko Euskal Jaia suspatzera. Ez da bakarrik larun batean ospatuko den festa, 10 egun ikaragarrizko programa kulturala eskaintzen dugu. Ibarko Klub Deportiboak egiten duen ahalegina hau programa bultzatzeko beste hainbat eragilerekin, herriko hainbat eragilerekin batera ikaragarria da, eta uste dut Ibartarrek badukatela aukera oso bat euskal kulturan eta euskal festan murgiltzeko, beraz dena gonbidatuak festaren parte izan eta dantzan eta kantuan gure kultura ospatzeko.